Kaixo, Fernando. Bueno, Eugeni, zer moduz? Ondo zaizu? Oso ondo, poz-pozik. Jo, Zure etxea erakustea, ez eta zurekin pixka bat hizketan aritzea. jo, ilusioa egiten zidan eta Fernando nire ondoan eukitzea. Pozten naiz niri ere bai, zure deia jasotzeak ere ilusia handia egin zian. Fernando, gaur egun ez zaude hola telebistalanean edo zinelanetan, baina badaukazu errepilatio bat egina. Bai, bira, gaur egun lanean nabil haur txikiekin, aurrezkuntzan nabil lanean. 3 urteko aurrekin egiten dut lan, urteak daramatzate txikiekin lanean, baina beti konpaginatu egin izan dut aktore lanekin. Eta, orain funtzionario edo azterketa gainditu nuen eta bateragarritasunak ez zidaten eman, osaketak, eta horregatik aktore lanak utzi behar izan ditut, baina, urtetan aritu naiz ere hortan lanean. Ezeko gara antzekiko inaugazio batekin okrez banago lago pikoan izan zen edo kontaitazu pixka. Bueno, ni hasi nintzen alde batetik ikastolan antzerkia ikasten, baina betidanik gustatu izan zait dantza mundua. Eta, eskola dantza taldean aritu nintzen urteetan dantzatzen, Europa mailan ere ginen, hainbat lehiaketetan, eta, herriz herri. Eta, dantza mundutik badakizu dantzan, dantza eta antzerkia ere nahastu egiten da batzutan, ez da? Eszenario gainean zaudenean, publiko batentzako egiten duzu lana, eta antzerki puntu hori ere falta zitzaidan. Da, orduan, Donostiko Taller de Artes Eszenikasen edo ikasi nuen, beste asko bestela, Aitziber Garmendia bestela. Eta, bertan antzerkia ikasi nuen, eta hortikan lehenengo pausoak eman dituen. Baina bai, 88an uste hasi nintzela taller de, taen edo ikasten, bai. Eta hainba gauza egin dituzu, baina tagoteak ezagunak izan diren eta oraindik ibili nahiez, baina ezagunak jarraitzen dute Txirimiri eta Txiribiton paiazo taldea. Alaxe da, pentsa. Taldeak ez dakit, 50 piko urte daramatzate lanean, ez da? Esaten nizun bezala, taen bukatu ondoren, ni paiazo munduan hasi nintzen. Hasiera batean, Barrebusa programan hasi ginen, animatzaile moduan. Badakizu hainbat lagun ibiltzen dira publiko artean jende animatzen, eta txalotzeko unea denean txalotzeko eragiten, ez da? Edo xixatzen, edo barre algarak sortzen, eta hortan hasi nintzen ni lanean. Bai, egia esan, rekuerdo politia dakar. Handikan, badakizu hasi berriak telesaila izan zen, casting handia egin zen, da nik nire burua aurkeztu nuen, eta Galderren pertsonaierako bi lagun geratu ginen. Pentsa, ez dakitzen pertsonen artean bi geratu ginen. Azkenean beste hartu zuten, eta ni aritu nintzen trezzo lanak egiten edo dekoratu arduradun bezala. Eta, denboraldi oso bat eman nuen bertan, zendik dekoratzaile eta barneko diseinu ikasketak ere egin dituen, eta orduan telebistako alor hori ere asko gustatu zitzaidan. Eta, alde batetik bestera ibili nintzen, azkenean paiazotara bueltatu nintzen, eta Txirriren papera eskaini zidaten. Txirri junior hasiera batean, garaiko Txirrimiri eta Txiribitonek jarraitzen zuten, baina beraiek taldea utzi zutenean, jubilatu egin zirenean, guri eskaini ziguten Txirrimiri eta Txiribiton izatea. Eta 15 urte eman ditut, azkar esaten da, baina 15 urte pasa ditut Txirriren papera egiten. Nego gogoratzen garaion eta paiazo horiek zirela asteburuko
bazkalostea guri entretenitzen zigutenak. Eta goteak zuek aparte, Pepito, Maltan ezagugo da. Baita ere. Oantxe ikusiet bainat gainera. Pepito, oantxe bizikletan zure etxera kanentan da, oantxe ikusiet, bai? Bai, nire, pentsa, 38 urte egin behar ditut. Eta ni gaztea, txikian nintzenean, kiski-miski eta kaskamelon ikusten ditun telebistan. Pentsa, zenbat urte pasa diren eta oraindik taldeak jarraitzen duela. Oso pozgarria da, ezta? Eta, zer eman zizun txirren papera egitea, zerbait erakutsi zizun edo eman zizun? Jakina, pertsonai bakoitzak zerbait ematen dizu, ezta? Eta esan dizudan bezala, niri dantza mundua asko gustatzen zitzaidan, eta gustatzen zait, eta txirri oso dantzaria da, beraz dantza egiteko aukera paregabea ematen zidan. Eta gero badakizu, pertsonai bakoitzak bere puntua daka, txirri nahiko paiazo serioa da, txintxoa, besten aurrean beti nagusiena agian, bai, eta asko disfrutatzen nuen. Egia esan, bai, txirriren paperak ere asko eman nahuela, eta oso zoriontsu izan naiz txirrien papera egiten nuen bitartean. Eta egiten. Eta abestu musika beti da nik gustatu izan zait, eta bai, bira, hori zizut esan, baina garai batean txirriren papera egin beharrean txiribitonera ere egin beharra izan nuen. Disfrutatzen nuen egia esan, baina egia da txirriren papera egiten gehiago disfrutatzen nuela. Zergatik, dantza eta abesteko aukera baten zidalako. Igual txiribitonen papera oso ona da ere, baina gero ohituta zaudenean hitz egiten, txiribitonek hori mugatzen zizun. Bai, bakoitzak badu bere zera, ezta? Txiribiton nahiko bihurria da ere, bai? Eta mirrirekin hainbat bihurrikeri egiten zituen, eta ondo pasatzen nuen ere, bai. Ere bat, ikusi zaitugu anuntzioetan, hainbat publizitate saioetan. Zergatik edo, nolatan? Saltxero bat naiz delako. Saltxero bat naiz. Bai, badakit, bai. Bai, ezakit, castingak eta holako zeak beti sortan azten haute, holako orduritasun puntu hori, eta gustatzen zaizkit. Eta, nire izena edo nire burua aurkezten nuen, eta hainbatetan hartu naute, bai. Gauza asko ikasi ditut, bertatik hemen egiten diren produkzioak edo ez dute zer ikusirik kanpoan egiten direnekin, ezta? Eta publizitatean diru asko dago, eta ikusten duzu segundu bat grabatzeko montajea egiten duten, ezta? Eta bai, Madrilera hainbatetan jo naiz, ez dakit Bankajako iragarkiak izan dut, Mobizarrekoa, efektu espezialak adibidez ere erabiltzen ziren, eta oso ondo pasatzen nuen. Eta kontaidazu pixka luhitzetan nola da anuntzio bat egiteko prozesua. Hemen casting bat egiten dute, normalean Madriletik iragarkitan oso perfil berezia behar izaten dute, ezta? Agian Madrilen castinga egiten dute eta ez dute pertsona horrekin topatzen, baina gero hainbat produktoratan eta eskakizuna egiten dute, eta castinga hemen Donostian egin nuen, eta hautatua izan nintzen. Eta jartzen dizute hegazkina, hotela, Madrilen, zure gana da eta zure bilakotxian, oso ponpoxoa da. Baina hortaz aparte, jende asko ezagutzen duzu, telebistan hemen telesaietan ikusteko aukera ez dituzun gauza asko ikusten dituzu,
eta, bueno, ikusten duzu, segundu bat grabatzeko kriston parafernalia sortzen dutela, ezta? Eta, bueno, denetarik ikasten da, leku guztitan bezala, eta handikan ere probetxi bat nuen, bai. Bueltatuko gara gure herrialdera. Oso ondo? Hemen guanera urte pare bat, aitzeza programa bat, ikuste euskera gaia aurrera ateratzeko asmoarekin, baina kerumak mintzea lagunen bila. Berriz nolatan edo bueno, pesau, ez? Baina nolatan. Nolatan, gauza bera, ez dakit kastina egin nuen bertan, bueno, Euskal Aktoren Batasunean badakizun ere profila edo zutela, eta, bueno, egun batean deitu egin zidaten kastin bat egiteko, kastin itxia zen, Oian Begak egiten zuen lehenengo denboraldia, eta bigarrenerako beste pertsona bat behar zuten. Deitu egin zidaten, gogoratzen dut gainera deia hori inork ez daki sekretua da, baina deitu egin zidatenean ospitalean nintzen ingresatuta. Indiatik etorri ginen bueltan oporretatik, eta hantxe nintzala dei bat jaso nuen, eta castinga egin behar nuela, edo. Eta, bueno, handikan egun batzutara osatu nintzen, castinga egin genuen, Abandoko batzen naiz gainera, Abandoko tren geltokian, zean badago, edo baztegoen behintzat, fotomatoi bat, eta Kerman Mintzalagun bila beti kalean grabatzen zenez, eta kalean egin nahi zuten castinga, eta bertan egin nuen. Eta, bueno, azkenean hartu ninduten, badakizu, 185 programa egin nituen, ez dela gutxi. Badiala. Eta, eta herrialde, bueno, herriz herri ibili ginen, ez da? Jende pila bat ezagutu nuen, lagunak egin dituen, eta bueno, euskalki diferenteak entzuteak ere, asko lagundu zidan, ez da? Eta oso asko aberaztu nindun esperientzian, esan nahi dut, eta, bueno, oso garaionak izan ziren, oso ondo pasa nuen, eta, bueno, zer esanik ez, Aitziber Garmendiarekin egin nuen lan, eta Lander Otaolarekin, nire anaiaren egiten zuela, eta, bueno, oso garaionak eta oso rekuerdo politia dakar baita ere. Eta suposatzen dago beste programa, suposatzen jarraian edo nahiko egun jarraietan grabatzen zenituen. Pentsa, astean 6 programa grabatzen genituen. Astean 6. Eta bakarrik 3 egunetan grabatzen genuen. Astelenean, EITB-ko egoitzan grabatzen genituen, badakizu kroma batekin irakasle lanak egiten nitueneko zati txiki horiek grabatzen genituen, dena buruz ikasi behar izaten nuen gainera. Eta gero, astearte eta asteazkenean, egun bakoitzan 3 programa grabatzen genituen, kalean. Gonbidatu desberdinekin, egun batean Gernikan, bestean Tolosan, bestean Iparralden, Baionan, eta bai, alde batetik bestera kotxian, baina pozik, oso polita zen. Nola eramantzen dut, edo neketsua izan zen, edo? Hasiera batean, neketsua baino urduritasun puntu bat banon, ze asko ikasi behar izaten nuen. Eta, bueno, kalean grabatzen genituen sketch txiki horietan, tartea bat nuen ikasteko, ezta, edo errepasatzeko. Baina EITB-ko egoitzan astelenetan grabatzen genituen zati horiek oso teknikoak ziren, esaten dituen gauzak, 6 programa batera grabatzen dituen, eta ez nuen irakurtzen, orduan asko ikasi behar izaten nuen, eta ez nuen fallo txiki bat bera egin. Orduan, bai, pixkate tentsio puntua bazen astelenetan, baina hori hasierako zeatan izan zen. Gero barre egiten genuen, akatsak saltzen dituen bakoitzean, urduri jarri beharrean, ja barre egiten genuen. Zugertu, zati hori dena semitan grabatzen, ez zegoen plano aldaketarik. Ez, azkeneko zati jotan. Ez dakit programa bakoitzan minutu bateko iraupena zuen zati horrek,
baina esaten dizuan bezala oso teknikoa zen, irakasle lanak egiten dituen, eta 6 programa batera bata bestearen atzutik grabatzen genituen, da orduan etzan xamurra, baina bueno, bertan ere asko ikasi nuen. Gainera, Goenkaleneko zera. Goenkalen paper txikiak egin izan ditut, baina hola, paper garrantzitsurik ez. Baina esan dizudan bezala, Hasiberriaken dekoratu arduradun bezala egon nintzen lanean, eta Goenkalen ere bai. Bertan, dekoratu arduradun batek hartu zuenean, deitu zidaten, eta bertan egon nintzen, bai, ez dakit zenbat denbora, baina 6 hilabete agian bai, eta pozik, oso polita izan zen barrutikan Goenkale ezagutzea bai. Bueno, horrek komentatu dizkidazu pixka, Apoleo egin dituzu pelikula batzu, zerrenek lakitala bat da La Buena Nueva, Bai, eta gehiago seguru daudela, adibidez. Bira, La Buena Nuevan markatuko jazute, baina katarro pixka bat egin abile, ur pixka bat hartuko, bale? Lasa, etxean gaude, Etxean bezala, zure hoe gainean, eta gustora gainera. La Buena Nuevan parte hartu nun, ja urteak pasa dira, baina oso gustora aritu nintzen bertan lanean. Elena Taberna zen zuzendaria, eta badakizun bezala, etzan ohiko pelikula, garai bateko, gerra zibileko pelikula zen, orduan dena egokitu behar zen, ezta, dekoratuak, jantziak, dena oso landua zegoen, historiatzaile bat ere bertan zegoen lanean, orduan, polita izan zen alor horretatik, ezta. Paper txikia zen erea, baina, hainbat sekuentzitan parte hartzen nuen, hil egiten ninduten, Hasiberriaken bezala, Hasiberriaken ere paper txiki bat egin onda lehenengo kapituluan hil ninduten, eta baina polita izan zen, castinga ere Susanarekin egin nuen, eta biok batera hartu gintuzten, ni eta nire bikotekidearena egiten zuena, eta Unax Ugalde ezagutu nuen, Barbara Goenagarekin ere lanean aritu nintzen, eta oso polita. Eta gero, paper txikiak ere egin izan dituz, beste pelikuletan, baina garrantzia handirik gabekoak. Goatzen naiz pelikula frantses batean ere zati txiki bat egin nuela, Les Oiseaux du Ciel, eta gero beste hainbatetan, baina paper txikiak, ezta? Baina La Buena Nueva, zuk esan ezun bezala, dekoratua oso aproposa atea zan egin nahi zuten garailerako, eta okerrez bainago lehitzan grabatutakoa da. Bai, plaza nagusia Leitzakoa zen, baina gero hainbat lekutan grabatu zen, adibidez amildegi batetik botatzen nauten tarte hori Aldatzen grabatu zen, Nafarroan, Eliza barruko estenak edo Ezkio itsasoan izan ziren, eta bai, erabili zituzten hainbat herria badakizu nola den telebista, eta zinema azkenean dena faltsua da, ezta? Eta herri bat egiteko, Altzania izeneko herria egiteko, hainbat herritako zati txikiak hartu zituzten, eta azkenean emaitza hori atera zen. Ikusiko dugu zure lankarrera esan dezakegu bideobuk bat Oso ondo. ikusi da. El nuevo. Seguro que canta usted muy bien. ¿Este? Fenómeno. ¿Por qué no te vienes conmigo a Francia? ¿Para qué si no sé hablar francés? Yo te espero aquí, cuando acabe la guerra nos casamos. ¿Casarnos? ¿Y por qué no? Y tendremos 5 hijos por lo menos.
Joder. Vaya, vaya. Así que tú eres el chistoso del acordeón. ¿Dónde están los demás? ¡Con tu puta madre! ¡No le hagas daño! Llévatela. Llévatela. ¡Cobarde! ¡A la cima! Mira, ya soy yo. Mira. ¡Cobarde! Vamos. Ya que eres músico, a ver qué tal se te da este paso doble. Marcelo, ¿qué quieres? Es mi cumpleaños. Dame tu tarjeta de identidad. Pero sí es verdad. Marcelo! Marcelo! Happy birthday! You're my brother! Hey. Marcelo! Marcelo! Happy birthday! ¿Qué vas? ¿Si eres de Movistar? Pues yo también. Pues yo más, que tengo ADSL. Ya, pero yo tengo 20 jerseys azules. Ya, pero en mi equipo de fútbol juega de azul. Y el mío, el de fútbol y el de baloncesto. Ya, pero que no tienes un coche azul. Tengo dos, ya juego con mi casa. Ya, pero yo me llamo José Azul. Azules, Javier Azules. Nuestro amigo Juan ha creado un generador de campos magnéticos para bioorganismos. Al principio te hace gracia y tal, pero el día a día... Claro que por Juanito, lo que sea. Convencerles a ellos no es fácil. Conseguir financiación, menos aún. Por eso en Bancaja, si eres joven y tu idea es innovadora, te la financiamos sin aval. Compromiso social Bancaja. Este es un mensaje para los que regalan en Navidad. No nos hacen ilusión las batidoras, y aún menos las corbatas. Ya vale de calzoncillos. Si queréis alguna idea, nos gusta el deporte. Regala una chaqueta cortavientos Ternúa por solo 89,95 euros. ¡Viva el deporte! Fórum Sport. Hola, soy Arturo Peñaflores. ¿Arturo Peñaflores? Pero tú no eres... Sí, tu compañero de colegio. ¿Quieres ser mi amigo? ¿Tu amigo? Joder, macho, si hace más de 12 años que no te veo el pelo. Ya, pero tenemos 3 amigos comunes. ¿Qué? ¿Aceptas mi solicitud de amistad o prefieres ignorarla? No sé, tío, esto me parece muy raro, ¿eh? Toma, te doy una cerveza. Vale, pues muchas gracias. ¿Quieres ver mi álbum de fotos de las fiestas del Pilar del 2002? No, es que la verdad se me está haciendo un poco tarde y... Este es el álbum del concierto de Amaral. Las fotos están un poco borrosas, pero tienen 7 admiradores. ¿Quieres comentar algo de esta foto? Bueno, no está mal, la verdad. ¿Quién es ella? María Gutiérrez. Es mi prima de Calatayud. ¿Quieres ver más fotos de María Gutiérrez? No, que te he dicho que se me está haciendo tarde, la verdad, y me tengo que marchar y... Este es el álbum de sus fotos de perfil. Borja, te presento a mi prima. Hola, soy María Gutiérrez. Mi primo es nuestro amigo en común. ¡Fuera aquí, pringaos! ¡Hombre! ¿Qué tal? Tócate los cojones que aparece a última hora. Pues se va a enterar, hombre. Se va a enterar. Venía a felicitaros. Habéis conseguido un récord inalcanzable. Sí. Que te veo venir, ¿eh? Jódete, Alfredo. ¡Ama! ¡Jesús, María eta José! Ez Jesus, ez Maria eta ez Jose. Fernando naiz? Barkatu, susto hartu dugu. Sustoa, zer naiz, mamu bat? Mamu bati begira gaudela dirudi, bai. Baina kontua da mamuei buruz ari ginela hizketan. Sugestioa badakizu. Mamu eta zer mamu ondo. Ezkontzei, alkandorei eta kamamilari buruz ari zineten hizketan. Guztia entzuten da hemendik. Aizu, Kerman, zer ari zara hemen? Aterako zara mesedez? Hola, sai, gizona, banoa. Oi. Tira, lehen esan dizu egunez, etxeko lanak eta etxerako lanak formek ez dute esan nahi bera. Zertan ari zara ba? Egunkarian idazten. Egunkarian idazten duzu? Nik gaztetan idazten nuen, baina 18 urterekin edorrela utzi nuen idazten. Hau, Pañaki, zer zabiltza? Buru makur ikusten zaitut? Ba, pixu bila nabil, etzi eginda. Lasai gizona, nik lagunduko dizut. Gainera azken aldi honetan asko jaitsi dira pixuak. Gaizkileak, mendian gora abiatu dira. Kirmen, zer egingo dugu? Guk oso gaizki eskiatzen dugu.
eta funikularrak ez du funtzionatzen. Crispini deitzeko arazoak larria izan behar du nahita ez. Galtzerdi honek lan handia dauka. Ezin zaio tontakeriekin molestatu. Nik ez dut galtzerri baten aholkurik nahi. Mila esker. Herman, zelako lagunak dituzun, honek erotuta behar du ezinbestean. Honekin edo arekin, baina egin. Bueno, pensau ikusi saltuko hainbat lanetan komentatu dugu paiazo lanetan. Ikusi ez duten bezala, Wilt antzezlanan ere parte hartu izan zen. Eta hori ez dizut kontatu, baina hori ere oso esperientzia polita izan zen. Ados teatroarekin ibili nintzen paper bat egiten, Koldo Losadaren papera nik egiten nuen batzuetan, eta bertan ere asko ikasen nuen, Mirengo Janolarekin, Isidro Fernández, Aitziber Garmeñarekin, da oso ondo pasan nuen. Eta WhatsAppez esaltzen dira zago bat kontatu dezako zula edo. Bai, hori sekretua zane hauek enteratuko dira. Ez, komentatu nizuen, ez da? Orain, pena handiz antzezlanak eta aktore mundua edo profesionalki utzi behar izan detela, bateragarritasun horregatik, baina badakizu saltxeroa naiz zu bezala eta jarraituko eta gauza txikiak egiten, ez da? Eta orain, badut tartean irakasle lanaz aparte, badut tartean laburmetrai bat, gainera musikala, dantza eta musika eta bestearekin oso lotuta dagoena, eta oso pozik nago, ez dakite berehala grabatuko dugun, baina proiektu txiki hori dut buruan, eta aurrera aterako ote den edo, baina oso zoriontsu horrekin ere bai. Hori behar dugu mundu honetan, edo zer gauzaetarako zoriontasuna. Jakina, azkenean zer dugu zoriontasuna, eta zoriontsu izatea garrantzitsua da. Orduan zoriontsu egiten gaituen hori egin behar dugu. Bueno, Fernando, mila esker zuri. Eta miraleko diago musu bat, eta gugan ikusi lehen. Oso, ondo. Eskerrik asko, eta aurrengora arte. Aio!